Kantabriko itxasua bezalekorik ez dela. Itxasua baratza da Kantabriko itxasua. Kantabrikoko flota guztia zion darrebitik, frantzesak ere kontatuta. Finisterre harteko flota guztia, ku Venezuelara joango gainike, hango zikilko gainike. Han danantzoko ez da, ez za on, nire konklusio hori da. Ta azoezen eberdin. Azoezen bai joaten ginen, ondarrabitiken, lauro gozbarko, betear batzuek, beste horiotar batzuek, handik eixo gutxio, beste ondartarrak, bermiotarrak. Baina flota dana joango gainike ara. Ni, seguro nago, ez zela bizimodurik atekoa. Kantabriko txasu osoa baratzi izan dira. Arrantzalen Enrik biharrok errepi dago. Gaizkak esan den moruan, gaizkenien da hortik olako gezo. Gurien bagitxitxugo, sarre jotrin gine errezen da. Baina nik lau eumek guraz. Bero, neuran riek gitzu lau eume. Nik izto grano baten jaiokerarik ikusi. Lehen gukuaz neuan Casablancan. Biharrenaz neuan, nune bat, Funtsalen. Hirugarrenaz, bertona antxo baten gebizela. Da laugarrenaz antxo baten gebizen, da antxo batatik etorritza hanek. Lauraken iran rika lau umik bitxuz ni barik. Ni nau birri izan da. Nik ezin jote zean umine partu hona zen, ikin esan da. Itxasoko emakumia, itxasoko gizonen Andriak iten je. Bueno, gure Andriak eta indie, izazumina, aitena eta amena. Zatik, beti umi egin behar gara, jotitu azuko amagostien behin otortze egin, da horregun salida. Eta horregun nima zatzien, bai amena eta bai aitena behar Andriak. Bai, posti. Ez dut nik oso guztu hori eta nezain mira baina oso guztu. Jendia, guri torreziun buelta horrekin oso guztu da. Barko guria ja, eta zaiatzen gehiago, eta egun txarrak bai, bineon hortu bizitu gura, itxe bat erozen nuen, eta denako la, pixek garko nien behire barkuak gure dago jendiak bi itxe ez duztenak, gero azinen iruaztean, atunetan, eta txu baleio, eta fabriko eta uritura, eta barku keik handiu, eta beti barko handixo, eta atzeno txapa bitarte. Bineon oso pozik, ni betxe oso pozik, eta ni bezala asko herriena bai, oso kontenik. Arrantzali izatia eta gaina urgullo bezala, bai, gu arrantzalia. Lehenketatu, gu arrantzalia eta zu ingenieru eta zu hau bai, bino gure mailan oso pozik eta gu bezala hori joantak eta haien eta arrantzaleak fenomenuak eta oso konten. Bai, satisfazio gehi, arabatzei baldin bai, eta ondo arabatzei baldin bai, eta beak emateik satisfazioa onak bai, hori bai. Bai, guztu gauza bai. Hori, ondarretik urte gendun, eta hori antxoatako tenpare, bai, zan aparte, ondarretik, ordu terdi, altuena ordu bi. Eguan, itargi beti, aparte inxela du izan, horretik eta, zan itxe ikusten nezan. Gebazen, arraina gaini gebazen. Halako baten itargi eta baten da eklizaz. Ahi baina, dana ardorretan eban. Dana, venga, bota jentik eta da. Hor inzun lehangoko urtzin inzun, bizu pakarzion gaixen nien, da, boz bat egunero, holan, arraintzen, boz egun nimen, orduan gaitxu hau inzute. Inzun neberi pertara, leko txikitzu hon zan batziko beste eta gauzi, bai, etxagun egin ari apurreri, amengo amarkin txalitxek inzun arranka. Da, saldu du nabile zen, arraine. Ez, orduan Bermion, lehenango kurtien Bermion, hor laun gizun gaizenan. Da, San Juanak eta San Pedro, ketin zun, San Pedro eta digurazun gaizen. Da, beste urten bizo bakarrakon gaizelez, bardinok inzu estuizetan undizien muntiek, embarkata. Da, orduan inzun lau egun derdi. Hori akosatzen ez, lau egun derdi. Berantz. Da, atrapatun lau egun nien,
8.000 kilo batun bizon arte bakarrik. 12 paizo botat izan du. Karretak hidraulikukaz, Karreta hidraulikukaz. Karretak hidraulikukaz, gorartalat izan du, da hamudi bakarrik hartu eskutan izan du, da esko batek azotzisten, denbarka eta geu goberna, da janbarik egun euska izot izan. Gizon bizkorra zan dania zondana, da guerdize eta faize beti izat izan du. Txasun da txarrena dek, igualdi txarrak eta dienian da erruti baldima eta han amantatu behar. Arriskua besti gezioik, arrantzalien zeak. Txaso txarrak egin da, txaso honak egin da ondo bitzei, baina txaso txarrak egin da errespetatu inberdik, eta beti mateik zea holago zea prekauzioa zea hartu beharra. Errespetu eduki beharra txasuei beti. Egon da urte batzuk, itxasuan lehenengoko 50 arte eta inkluso noiz arte, 60 arte zan dirurik ibazten hemen, bajuran. Gero 60-tik eta gora 60-80 politxu ibarazte zan. Eta liorri baino gehiago ibarazte zan. Gero 80-tik gorot, bardin ibarazte zan, obada egon liorriin itxasun baino. Ze itxasora bazoia zamen, ez dago zu ixarari pez, da kaontzilo garbiri pez, egu esposo eruten ametik. Loiak inobili bizara, erutezen duzan muda bir, 3 euro, kamizatezen zeure mudak, eta gero betxe etortezen jen uste barri itxasu urte mizendu da. Da etxindo honak, nahi barau, eunera aldetuko rau, ixara tartinen gora ulo, jan behin gora ez dago izateko orduripe. Ez dago izateko ordurik, igual arraina sortuten jatzun ianan, haxen arrainen markabizu, ez dago zu gerota. Zuka arraina ezin oso abandona, zuka enbizua momentu arraina barrona sartu minazu. Ze gero ez dago azuta. Da jateko itxosu alatzeratu. Jateko itxosu, enbez de amabizetan jamizuna, 3-ak, 4-ak, ero gala, egin guztien basoz bertana biharrian boba. Ze zema gehiago sartu ozun barruna, arrain gehiago dakazu li horrerat. Bizimodu zen latza, zertika, pues, etzen hotzazko giratzen, udaren ere beti guzti jak. Nola lo egiten genuen. Gero zira ziren, ziarozke dozuak. Lonozko zira batzuek, egin biratzen olioa, azite linazaro zematen zen. Neuan egin genuen eiatera man. Basarriko eiatera, granero nola guk eia deitzen dugu, ez nola deitzen izizuek. Ara ematen genuen, han sartu zera espantapajero bezala, makila jarri, txaketari, zabaldu, eta galtzak ere bai. Ondo sekatzen bazen, xapo, zira honak. Espazen ondo sekatzen, hau itzen bat zuzun, trrat. Hau lehin, trrat, usaila gendik, boten zuen usaila. Eta gero barko ziren, zertu dizu, hango kalok usaila, eta bizimo latza bota genuen, zer hartan. Da, besta barko hartu genuen ja, haukizio. Ondarroi gainen horri izango genuen bait, eta handik Donostia gatozela, patro jintzan gehitxeo kosta harrimatu. Donostin punta bitan, 2 puntetatik eta ziurri latarten, oain nola itxasuak ezatzen dugu. Denbokaritu Pazio barri hortan horretea baku bat iteo, kalauak izen hon baku txiki bat. Arren gainea sartuko ginen oski, ni makinatik atean izan garaian ikusten hon itxasua, beste olatu bat izan maliz, ni tripulazioa guztia hangalduko ginen. Portu etorro ginen garaian, patroi zebilenak inor itzik ez jonezan, nik isilik honun, da goizen orduan 7 trenata dezan, Donostitik gore joa, eta gizona barren alautez, eta zuzenen etorri berri izan zuen itxea, sustu hartu eta zaduta. Torkizuna kusiliat bastante beltza bezala kusiliat. Zatik itxaso ino gezti jo nahi, eta geho hori alderdi batetik. Eta bestetik leheno jaunete bezala zaten kuotak eta harrapatzeko zea posibilea dira morrizte izazko eta antxuare debekauta zaka, bardeleire kuotak hartzea ziztik, zimarroia ere kuota txiki, zea jetxintzioe,
takao detzioen abeak zea, jetxintzio eta zailtza izan jo, bizimua zailtza izan jo.